Antzinetik, mundua mundu denetik, heriotza anderea, gure inguruan ibili da, gure artean, lanean, lagun artean, gurekin bota ditu puskerrak. Sudurretik muki bat ateratzen dugunean, heriok badaki muki bat gutxiago geratzen zaigula, bera gure bila etorri baino lehen. Garagardo bat hartzen dugunean, heriok badaki neurona gutxiago hil beharko dituela, gure bila etortzen denean. Gutxitan ikusten dugu, baina herio beti dago gure ipurdiari itsatsita, autobus geltokiko jesarlekuko txikleak bezala. Kotxea! Zer? Kotxea behar dut! Baina zer? Heriotza! Zer dinozu? Nire bila dator, mehatxo egin di. Zu! Nola egin diozu mehatxu? Nik, nori, Nire nebari? mehatxu, ez diot mehatxu egin. Harridurak inoa izan da. Gaur arratsaldean Pirinioetan hartu behar nuelako, eta goizean algortan ikusi dudalako. Zergatik ni? Gaztea naiz ondino. Lasaitxo! Hau ekartzera baino ez naiz etorri. Baina... Ez, proba zen. Eta zu, hurrengoa.